mikrofonuek, barkatu, ez dut asmatu, baina oine bai. Bueno, atzalde hon eta mila esker, eguraldi ederronekin gaur hona etortiarren. Bueno, igazko geldiuni eta gero, aurten berriro ekingotza hau udabarri itzaldi zikluari, aurten apirilen zierri zengo die, eta bueno, 3 itzaldi eukiko ditugu, eta lehena gaur izango da, eta lehenengoko itzaldia emateko gure gana etorri da Amaia Nauzia Pimoulier, ensaietan egonaz, baina ez dotik ez zure. Bueno, komentatzia, Amaia ez dala lehenengo aldia ona etortzen dana, 2019 be etorri zan, eta hemen egon zan Nafarroako konkista eta sorginen eiza Euskal Herrian horri buruz berbetan. Amaia historian doktorea da, eta bueno, pixkat esan daigun, gauza askon artean, bere helburu ikertzeko hildo nagusienetako bat, badala, aro modernotik ona, emakumearen identidadeak, femenitatearen identidadeak izan duen bilakaera aztertzea, eta bueno, eta nola saiatu dien, ideal desberdin horretara adoktrinatzea danok, eta ideal horretan adoktrinatuak izan estien emakumeak jasandako zigorrak, jasandako zigorrak, ez da. Piskat hori dana jasotzen duen liburu bat idatzi zuen igaz, 2008an martxoan argitaratu zana, Vírgenes o putas, más de 500 años de adoctrinamiento. Bueno, komentatzea liburu hori hor dagoela salgai nahi dauenak erosteko, 15 eurotan, eta, bueno, nila gehiago luzatu barek, Amaia emango dotzatitza. Eskerrik asko. Ez dakit, distante honekin maskariak endo dezakedat? Bueno, eman izan dituan azkenengo izalietan, bai, así que zuen baimenarekin kenduko zein beste hitz egitea bestela itogo naiz. Bueno, bai, lehenik eta behin eskerrak lehenengo gonbidapenagatik eta gerturatu izanagatik, egia esan da oso arratsalde polita eta igual ez da arratsalde egokiena nola zera leku itxi batetan egoteko. Baina, bueno, hori eskertzen dizuet. Eta bai, hitzaldiaren helburua da pixkat, hain zuzen ere, liburuaren zertzelada batzuk eskaintzea eta hausnartzea emakumeen ibilbidea historian, ze nolako adoktrinamendua jaso dugun historian zehar, eta, bueno, liburuan bere garaian, esan dizue 2020 urtean argitaratu zela, baina berez, leheno egon gara komentatzen, lehenengo aldiz 2012 urtean argitaratu nuen, justo hain zuzen ere, Nafarroko konkistaren urtemugaren buelta horretan. 1512ko konkistaren bueltan, argitaratu nuen liburua. Eta garai horretan, gogoratuko duzute, orain noaingo bataiarekin gertatzen ari den bezala, hitzaldi pilo bat, orduan gehiago izan ziren, hitzaldiak, liburuak, komikiak, denetarik, ez? Eta gehienak, 189 esanen nuke, oso zentratutak gertakari militarretan, instituzionaletan, zenolako ondorioak izan zituen konkista horrek gure soberanotasunean, eta bar, eta bar. Baina oso gutxi edo ezerez, ezen esan 2012 urte horretan emakumei buruz. Emakume erreginei buruz bai hitz egin zen, baina kaleko emakumei buruz ez zen apenas ezer esan. Orduan, asmo horrekin, hitzalean egon diren hoiei protagonismoa eman nahian, liburu hori argitaratu nuen. Gero 2020 urtean, txalapartak berreskuratu zuen, eta hor buelta bat eman genion, eta eduki berriak eta bar sartu genizkion. Hortik dator pixkat ideia. Eta azkenean ere behar horretatik, ez? Ze askotan, atzera egiten dugunean begirada, egiten hoi izan dugu oso begirada androzentriko batekin, ez? Hau da, garrantzia eman diogu, gizonezkoak protagonistak izan diren eremu horiei. Askotan esan zaigu, emakumeak ez garela historiaren protagonistak izan. Beti ere begirada nun jartzen duzunaren arabera, egia da. Historiografia androzentrikoak begirada jarri duenez, gertakari politiko, militar, instituzionaletan,
noski hor, gu kanporatuak izan ginenez eremu publiko horietatik, normala da gu hor ezagertzea. Baina protagonistak izan ginen, baina kontua da begirada bestelakoa izan behar duela. Horregatik badago historiografia feminista baten beharra, ez? Azkenean, Gerda Lernerrek, historialari, asko gustoko duan historialari batek esaten zuen bezala, emakumeen presentzia historian aintzat sartzea edo gutxiestea, genero indarkeriako beste modu bat besterik ez delako. Pentsatzen balin badugu gure iraganean eta ez balin baditugu erreferenterik, pentsatu dezakegu emakumeak ez garela garrantzitsuak izan, edo guk ez dugula historia egin, eta egin izan dugu. Askotan, eta konparatzea gustoko dut, azkenean antzeslan bat ikusten dugunean bezala. Antzezlana ikusten dugunean, ikusi dezakegu edo garrantzia eman diezaiokegu aktore eta aktoresei egiten ari duten lan horri. Baina ohartu behar gara, beraiek lan hori egiteko, aurretik norbaitek gidoi bat idatzi duela, norbait dagoela argiak kontrolatzen, eszenatokian norbaitek eraiki duela, aktore hoiei norbaitek janaria eta bazkaria prestatu diela aurretik, beraien jantzia jostu dituela, eta guzti horrek egiten duela antzerkia, edo antzeslana. Historiarekin berdin, kontua da, historia uste baino zabalagoa dela, eta horregatik begirada aldatzearen garrantzia. Orduan, gaurko hitzaldiaren helburua litzateke hori, beste begirada batekin gure iraganari begiratzea. Eta galdetzea, zergatik, lehenik eta behin, zergatik ez garen historiografia tradizionalean, zergatik ez garen protagonistak izan, ez? Badago mito bat, ez? Emakumearen maltzurkeriaren mitoa, gizarte guztiek eta garai guztietan konpartitu izan dena, momentu ezberdinetan leporatu zaigu emakume hori gaitz guztien jatorriago ginela, ez? Eta hau esan dezakegu oso atzeko kontua dela, adibidez, Sokratesek ja esaten zuen emakumea gaitz guztien iturria dela. Edo Pitagorasek, bada ordena, argia eta gizona sortu zituen printzipio on bat, eta kaosa, iluntasuna eta emakumea sortu zituen printzipio txar bat. Hau ikusita, galdera litzateke, ea iraganean existitu ote diren gizarte edo kultura ez-patriarkalak, ez? Ze atzera egiten balin badugu gure historian, gure antolakuntza sistema, gure gizarte sistema beti patriarkala dela pentsatu dezakegu. Baina existitu alziren beste gizarte mota batzuk. Badakigu baietz, ez? Arkeologiari esker, badakigu kristaurretik 6.000-5.000 urte kristaurretik existitzen zirela kultura matristikoak edo matrilinealak. Eta ez nahastu matriarkatuarekin. Gero nahi bauzute, galdera txandetan eta hor liburuan ere kaina sartzen diot matriarkatuaren kontzeptu eta mitoari, ze ez dira existitu gizarte matriarkalak, euskal matriarkatuaren mitoari egurra sartzen diot nahikotxo, eta beste kultura mota batzuk existitu ziren, baina ez matriarkalak, matristikoak edo matrilinealak ditzen dizkiogunak, zergatik. Eiztariak ziren, gehien bat, bazegoen proto-nekazaritza bat, dagoeneko, biltzaileak ziren ere, arkeologoek ikusi dutena, beraien herrietan, edo herriak ez zituztela, ez euskatela arresirik, ez? Eta horrek esan nahi du, gizarte hauetan, ez ziotela inbesteko garrantzirik ematen guda kontuari, ez zirela oso gizarte militarrak, esan dezakegu. Beraien hilerrietan ikusi dute jendea osterako garaian ez zegoen ia ezberdintasun jerarkikorik, ez gizon emakumeen artean, ez beraien artean ere, ez? Eta gainera lurperatzerakoan erabiltzen zituzten apaingarriak ez zirela armak. Gero gizarte patriarkaletan ikusiko dugun bezala, ez? Beste apaingarri batzuk, orduan, horrek esan nahi du ez zirela oso gizarte hori militarrak edo. Eta gero soroetan, landa lurretan, ikusi da ere, ez zeudela banaketa oso sakonik, ez? Hau da, horrek esan nahi du, modu komunal batetan lantzen zituztela beraien lurrak. Oso ohikoa da, ere tipikoa da, kultura hauen ezaugarri tipikoa da, horrelako figuratxoak aurkitzea. Oso ezagunak dira eta ezagutuko dituzute. Horrek esan nahi du, 10 lurrari
kultua egiten ziotela, ez? Eta naturearekiko maitasuna eta errespetu harreman bat zeukatela. Gero, patriarkatuarekin gertatuko da, esplotazio kontzeptu hau sortuko dela, naturaren esplotazioa. Momentu honetan, gizakia sentitzen da naturaren parte, ez? Eta bizitza sortzeko ahalmena duen horri miresmena diote, hau da, femeninoa den guzti horri, horregatik horrelako figuratxoak agertzen zaizkigu, ez? Orduan, zer gertatzen da? Horrelako gizarteak existitu ziren, hori badakigu, horizontalagoak zirenak, ez horren jerarkikoak, ez horren militarrak, zer gertatzen da? Gomendatzen dizuet, Katakrake argitaratu zuen Gerda Lernerren patriarkatuaren sorrera, liburua, oso polita da. Berak azaltzen du zer gertatzen den momentu honetan, ez? Hori, 3.000, 4.000 urte Kristo aurretik, ez? Buelta horretan. Momentu honetan biziraupen krisi bat ematen omen da, hainbat ezaugarriengatik, biziraupen krisi bat dago. Eta, elikagaia gutxiago daudenez, azkenean tribuen arteko gerra pizten da, ez? Elikagai hoien bila eta zonalde edo lurralde hoien bila. Eta gerra edo, gerra, tribuen arteko gerra horrek ekartzen duena da gizon militarren boterearen igotzea. Orduan, militartasunaren garrantzia handitzen da garai honetan, ez? Bestetik, ematen den fenomenoa da ere matrilokaltasunetik patrilokaltasunaren igarotzea. Horrek zer esan nahi du. Hasierako garaietan, tribuetan, bikoteak sortzeko gizonak ziren, emakumearen tribura joaten zirenak bikote hori sortzeko. Hori matrilokaltasuna ditzen zaio. Baina, transizio bat ematen da, eta orduan ohartzen dira, bizirauteko aukera gehien izanen duen tribua izanen dela emakume gehien dituena bere tribuan, ze horrek esan nahi du haur gehiago sortzeko gaitasuna izanen dutela. Orduan, hartuko dituzte emakumeak eta eramanen dituzte bikoteak sortzeko gizonen tribuetara. Gu hauetan, askotan, de hecho, badakigu lehenengo esklabutza kontzeptua sortzen dena hemendik, ez? Emakumeak baitzetik, beraien erreprodukzio gaitasun hori eskuratzeko. Orduan esan dezakegu emakumeen ugalketa gaitasuna merkatuko ondasun bat bilakatzen dela. Hau da, jabetza pribatuaren sorreran, lehenengo jabetza pribatuaren kontzeptua izanen da emakumeen ugaltzeko gaitasun hori. Eta aldi berean, badakigu ere, nekazaritzaren sorrera, nekazaritzaren iraultza ematen dela. Hau da, paleolitikotik neolitikorako transizio horretan gaudela. Hau ematen da, neolitikoaren sorrera mundu mailan ematen den fenomeno bat da, hainbat aurkikuntza teknikoaren ondorioz iraultza hau ematen da munduan zonalde ezberdinetan eta badoa zabaltzen munduan barna, ez? Eta lehenengo aldiz gizakion historian estedentearen kontzeptua sortuko da, hau da, lehenengo garaietan, ez, jendeak hartzen zuen, edo ekoizten zuen, behar zuena bizitzeko. Nekazaritzaren iraultzarekin, produzituko dute behar dutena, baino gehiago. Orduan, aberastasunaren kontzeptua sortuko da. Aberastasun horrek esan nahi du nik gehiago daukadala, orduan, gizartea jerarkizatuko da geroz eta gehiago, eta gero ere emanen da bestea etxai moduan bizitzearen pertzepzio hori, ikustearen pertzepzio hori, hau da, nirea kendu aldidanaren arrisku hori. Orduan bestea etxai bezala ikustea. Garai honetan noski hainbat ere aurrera pauso ematen dira, pentsamendua abstraktua geroz eta gehiago sortzen da, eta adibidez, momentu honetan idazkera, matematikak, horrelako fenomenoak sortzen dira momentu honetan. Baina baita ere gertatzen dena da, esan badizuet, arkeologoek lehenengo gizarte matristiko horietan edo matrilineal horietan aurkitzen dituzten herrietan, ez dituztela arresirik aurkitzen, neolitikoan, hau da, paleolitikoan gertatzen bazen hori, orain neolitikoan bai, herriak arresiz inguratuko dira. Horrek zer esaten ari digu. Hori, oso gudazaleak zirela, beste
etxai bezala ikusten zituztela, hilerrietan bai hasiko garela ikusten nola lurperatzen dituzten pertsonak, eta batez ere gizonezkoak, apaingarri moduan armak eramaten dituztela, orduan gizarte militar baten aurrean gaude, ez? Eta gizon militarren elite baten aurrean. Eta pentsamendu abstraktu horrekin, lehenengo dikotomia bat sortuko da femeninoa eta maskulinoaren artean. Pentsamendu abstrakto horri esker, esan bezala idazkera sortzen da, matematikak sortuko dira, hasiko dira izarrei begira, astrologiaren sorrera horrekin, ulertzeko, nola funtzionatzen duen zeruak, eta ikusiko dute modu arrazional batetan, eguzkia eta izarrak iraunkorrak direla, fidagarriak direla, kalkulatu daitezkela, eta berriz, ama lurra ez dela horren fidagarria, ze lurrikarak sortzen dira, uholdeak sortzen dira, eta ama lurra oso lotuta dagoenez emakumeekin eta feminitatearekin, eta aldiz izarrak eta eguzkia maskulinoarekin, sortuko da lehenengo dikotomia hau non femeninoa zerbait ezkorra den, ez den zerbait fidagarria, gaitzak ekartzen dizkigu, berriz izarrak eta eguzkiak, hori fidagarriak dira, arrazonatu dezakegu, pentsatu dezakegu nola funtzionatzen duten, eta barrez, orduan, lehenengo dikotomia hau sortuko da. Eta gizarte bakoitzak historiaren momentu ezberdinetan sortuko du gainera bere gaitzen jatorriaren mitoa, ez? Adibidez, grekoek sortuko dute Pandoraren mitoa, bai? Nola Zeusi lapurtzen diogun sua, eta Zeusek zigortzen gaitu, gizakiok zigortzen gaitu, Pandora bidaliz, eta Pandorarekin bere kutxa. Eta kutxa horren barruan daude gizartearen gaitz guztiak, ez? Hau da, emakumearen baten eskutik datozkigu ditugun gaitz guztiak. Noski, kristautasunak mito honi buelta bat emanen dio, azkenean Ebaren mitoa Pandoraren mitoaren idazkera bat baino ez da, eta azkenean hori da, ez? Gure erruz, gu gara gizartearen gaitzen jatorri, ez? Gu izan ginen bekatu originalaren errudun, eta guregatik jateko lan egin beharko dugu, erdituko dugu minez, eta bar, ez? Azkenean Pandoraren mito hori berridazten dute, eta Ebaren mitoa bihurtzen dute. Kristautasunarekin egia da aukera bat, lehenengo aukera bat egon zela, ze hasieran bai aldarrikatzen zela gizaki guztien arteko berdintasuna, baina beraien lehenengo idatzietan ja oso erraz eta oso azkar astuko dute berdintasunaren balio hau, ez? Adibidez, Pablok, Kristondorengo lehenengo mendean, Timoteori zuzendutako eskutitzean esaten zion, ez diot uzten emakumeari irakaskuntza praktikatzen, ez da gizonarekiko autoritatea lortzen ere. Isilik egon behar du, Adan lehentasunean ezia izan baitzen. San Agustin, mende batzu geroago berdin esanen du. Emakumeak eta seme alabek gizonen menpe egon behar dute. Hori adierazten baita justizia arau hau. Arrazoi ahulena indartsuenari zerbitzatzea. Hau, diskurtso patriarkal hau, azaltzeko pertsonen arteko jerarkia, eta gizon eta emakumeen arteko jerarkia hau da zergatik gu egon behar garen gizonen menpe, badoa mendeetan eta mendeetan haunditzen, eta beti erabilia izanen da. Patriarkatuak beti erabiliko du oso arrazoi biologizistak azaltzeko zergatik emakumeak garen gizona baino nahulagoak edo zergatik garen gutxiago. Orain dela oso gutxi arte esan izan zaigu gizon eta emakumeen arteko burmuina ezberdina zela eta ezberdin funtzionatzen zuela. Eta orain dela aste gutxi batzuk, Ingalaterrako zientzialari emakume batek, orain ez dut gogoratzen bere izena, erakutsi zuen hori ez dela egia. Generoen arteko, ez dagoela ezberdintasun bat burmuinen artean generoagatik. Pertsonen artean ezberdintasunak daudela, burmuinen desberdintasunak daudela, baina ez emakume edo gizon izateagatik, ez? Horrelako diskurtso biologizistak beti egon izan dira historian.
Adibidez, 16. mendean, nik gehien ikertu dudan mendea, ematen zuten ere arrazoi mediku bat, ez? Beraiek esaten zuten, bai gizon eta emakumeak pasioengatik gaudela dominatutak edo, baina gizonezkoek, jaungoikoak gizonezkoi eman ziela arrazoitzeko gaitasuna. Eta arrazoitzeko, pentsatzeko gaitasun horri esker, bere pasioak kontrolatu ditzazkela eta horregatik, bere pasionalitate hori, bere sexualitate hori kontrolatu dezakela eta puroagoa dela edo. Baina emakumea sortzez ahulagoa denez, tontoagoa denez, ez daukanez pentsatzeko gaitasunik, ezin ditzazke bere pasioa kontrolatu eta horregatik tentagarriagoa da, arriskutsuagoa da eta bar. Garaian, Juan Luis Vives, Espainiako idazle batek, esaten zuen, honi ematen zion arrazoi mediku bat. Esaten zuen, emakumearen sabela gizonaren hasia jasotzerakoan bero baldin bazegoen, orduan gizontxo bat sortuko zela. Baina emakumearen sabela hotz baldin bazegoen, orduan neskato bat sortuko zela. Horregatik berak esaten zuen, que por defecto de calor vivo, la mujer es más imbécil por naturaleza, menor en seriedad, más caduca, miedosa, por lo que ha de ocuparse en el cuidado de pequeños negocios. Hau da, gizarte patriarkalaren diskurtso biologizista hori. Azkenean esaten ari zaiguna da, eta gazteleraz esaten dena, nos falta un hervor, ez gaude nahiko eginda, horregatik tontoagoak gara, eta horregatik arriskutsuak gara sistemarentzat. Ezin dezakegula gure sexualitatea kontrolatu, eta gizonezkoek bekatzen balin badute gure errugarengatik da. Hau da, fem fatalaren irudi hori, emakume tentagarria, sexuala, gizona, gisajoa, bere biktima baino ez dena. Horregatik gu beti, diskurtso patriarkaloren arabera, gu beti egon bar gara gizon baten menpe. Gure aitaren menpe, gure senarraren menpe, hori da kontua. Eta arriskutsua garenez, tentagarria garenez, eta arriskutsua garenez sistemarentzat, gizarte bakoitzak eta momentu historiko bakoitzean eskainiko digu ideal bat. Hau da, zuek sortzez tontoagoak zarete, arriskutsuak zarete, eba zarete, putak zarete, beraz, eskainiko dizuegu ideal bat, eta hori da jarraitu behar duzutena, zuen sorreraz daukazuten gabezia hori gainditzeko edo. Orduan, Atenea, Ama Virginia, horrelako ereduak eskainiko zaizkigu. Eta hau izan da, pixkat, hasieratik edo bere sorreratik patriarkatuak izan duen diskurtsoa, liburuan egiten dudana eta gaur azaldu nahiko nizuekeena, da nola eta historiaren zein momentuetan diskurtso hau errotzen den, indartzen den, eta zer gertatzen den ere erresistentzia, emakumeek erresistentzia edo aurre egiten diotenean diskurtso horri. Horregatik aukeratu nituen eta aukeratu ditut bi momentu historiko niretzat oso gakoak direnak. Eta lehenengoa da 16. mendea, konkistaren garaia, orain azalduko dizuenagatik, momentu horretan patriarkatua indartzen delako, eta gero alderatu nahiko nuke, eta hain zuzen ere gaur Bigarren Errepublikaren urtemugarekin gaudelarik, zer gertatzen den Bigarren Errepublikaren ondoren altxamendu militarra sortzen denean eta frankismoarekin. Nola berriro ere, patriarkatua hor indartzen den eta errotzen den, ez? Orduan, lehenengoari dagokionez, esan bezala gehien ikertu dudan garaia izanik, badakizuten bezala, gure testu ingurura ekarriaz, 16. mende hori, konkista garai bat da, 1512 urtean Albako dukea Iruñan sartzen da, eta badakigu urteetan iraun zuen guda bat izan zela, orain hain zuzen ere Noaingo bataiaren urtemugarekin gabiltza. Eta zer gertatzen ari zen, hau gertatzen ari zen Euskal Herrian, baina zer gertatzen ari zen Europa mailan, ez? 16. mendean Europa mailan krisi mende bat da. Krisi bai demografikoa, bai biziraupen krisi bat. Hau da, neolitikoaren aurretik, paleolitikoaren amaiera horretan biziraupen krisi bat ematen den bezala, honetan ere, ez? Hainbat kontu ezberdinengatik, baina jakien edo lehen beharren prezioen gorakada bat ematen da,
garai honetan ere nekazarien lur komunalen kontrako guda bat ematen da, eta kanporatuak izaten dira nekazari asko, eta askok ihes egin behar izaten dute hiriburuetara, hirietara soldatapeko lanen bila, garai honetan gaude, eskalez betetzen dira kaleak, oso urte gogorrak dira. Ideia bat egiteko, Europak bere biztanleriaren eren bat galtzen du ere zonalde batzuetan. Hau da, peste beltzatik, 14. mendetik, Europak ez du horrelakorik bizitzen, ez? Garai horretan ematen ari den zerbait. Krisi demografiko bat ematen da, jaiotzen tasa izugarri jeisten da. Jaiotze tasak hainbeste jeisten diren momentuan, eta aldi berean, momentu honetan, 20. mendean, erdi arotik ateratzen ari garelarik, eta estadu modernoa sortzen ari den momentu honetan, gaur egun ezagutzen ditugun estatu gehienak momentu honetan sortzen dira, eta bestalde ere, estatu moderno honek badaukate oso lagunon bat, jaio berria eta sistema ekonomiko bat oso ongi ulertuko direnak beraien artean, kapitalismoa sortzen ari da momentu honetan, jaiotze tasaen beherakada hori estatu kontu bat bilakatuko da, ze noski eskulanik gabe, hau da aurrik gabe, estatu moderno horrek, estatu jaio berri horrek ez du funtzionatuko eta kapitalismoak ere ez du funtzionatuko. Orduan, zer gertatuko da emakumeekin? Adoktrinatuko zaigula, esanen zaigula, gure betebehar nagusia gizarte honentzat amatasuna izan behar duela. Gure betebeharra izan behar duela aurrak ekartzea gizarte honentzat, sistema ekonomiko eta estatu moderno berri honentzat, ez? Eta kanporatuak izanen gara geroz eta gehiago eremu publikoetatik. Momentu honetan ere korronte ideologiko berri bat ematen ari da Europan. Esan bezala, erdi aroko aro modernorako transizioan gaude. Erdi aroa boterea sakabanatuta baldin bazegoen, jauntxoen esku, sortzen ari diren estatu modernu hauen helburua izanen da poterearen zentralizazioa. Bai potere ekonomikoa, politikoa, militarra, guzti hori. Orain lehenengo armada profesionalak orain sortuko dira, inposatuko dira estatua bakar batentzat, lege bakar bat, hizkuntz bakar bat, erlijio bakar bat, guzti orain sortzen ari da. Aro konfesionala deitzen diogu, ze estatuak hartzen du ere Elizaren papera, eta momentu honetan adibidez existitzen dira delitu pekatuak. Hau da, moraltasunarengatik delituak diren kontuak, ez? Hau da, estatua eta Eliza eskutik dijoaz momentu honetan. Eta sortzen ari diren estatu berri hauek ulertzen dute edo oinarrituko dira familian. Ze ulertzen dute familia bakoitza estatu txiki bat bezala dela. Eta estatu txiki guzti horiek ongi funtzionatzen badute, estatu handiak ongi funtzionatuko duela. Horretarako, familian, estatu txiki horretan, bakoitzak oso argi izan behar du zein den bere rola, bere papera. Orain indartuko da legeen bidez paterfamiliaren figura, eta gizonen agindua etxetik kanpo eta etxean ere. Eta emakumei ezituko zaigu batez ere zaintza eta eremu pribatuaren erresuma horretan. Gure bete beharra amatasuna dela eta haur txikiak ezitzea, kristau honak eta langile honak ezitzea. Denok ongi eta argi eduki behar dute zein den beraien papera, estatu txiki horrek ongi funtzionatzeko eta horrela estatu handiak ongi funtzionatzeko. Horregatik estatuak eginen duena da disiplinatu bai jarrera publikoak, kalean ematen diren jarrerak, baina baita ere pribatuak, etxean ematen direnak. Nola? Hainbat tresnen bidez. Estatuak eta erakundeak beraien lege eta gizarte ordena inposatuz. Eliza, moraltasun kristauaren bidez, noski. Baina komunitatea, herria ere, bizikidetzaren kontzeptuaren bidez, bake sozialaren kontzeptuaren bidez. Hau da, status quo hori, sortu den status quo hori, inorrez dezala apurtu. Eta apurtzen duena, zigortua izanen da. Orduan, garai honetan, emakumearen ideal hori, lehen aipatu dizuedan hori, indartuko da, ez? Esan bazaigu, gu arriskutsuak garela sistemarentzat, gure sexualitatearengatik kolokan jarri dezakegula sistema, ez balin bagaude gizon baten menpe, zer esanen zaigu, eskaintzen dizuegu ideal bat, eta hau da, jarraitu behar duzutena.
Zeintzuk dira ideal horren oinarriak? Lehenengo, kastitatea, hau da, jarrera sexualen kontrola, bai? Hau da, adibidez, Nafarroako eta Gipuzkoako emakume ezkongabe baten irudia, ikusten duzuten bezala egiten zutena zen hilea tonsuratu, hau da, hemengo hilea moztu, frailek egiten zuten bezala, eta gero hemengo hilea luze utzi, judutar ortodoxoek egiten duten bezala, eta hori zen, beraien jangoikoarekin zeukaten harremanaren ikur eta beraien kastitatearen ikur ere. Emakume bat eskontzen zenean, harreman sexualakia ezagutzen zituenez, bere burua estali behar zuen. Hori ezagutuko duzute imaginatzen dut. Orduan, kastitatearen garrantzia izanen da ideal horren lehenengo oinarria. Eta gainera, bai emakume horren ohore pertsonala eta familiarra emakumearen jokabide sexualean oinarritzen zen. Hori literaturan nahiko ezaguna da garai honetan, ez da? Zein izanen da beste oinarria? Amatasuna, esan dizuedana, ez? Jaiotze krisi baten aurrean, krisi demografiko baten aurrean, ezituko zaigu eta esanen zaigu gure bete behar nagusia amatasuna izan behar duela. Mundu katolikoan Trentoren ondoren Ama Birjinaren eredua potentziatuko da pilo bat, eta esanen zaigu gainera gu garela balio eta identitateen iturri. Esaten zen garai horretan adibidez, esnearen bidez, txikitxoek jasotzen zituztela, bai amaren balio baikorra, baina baita ere ezkorrak. Adibidez, ama sorgina baldin bazen, alaba ere sorgina izanen zen, esnearen bidez, esaten zitzaien. Orduan, eskainiko zaigun ereduan oski mundu katolikoan Ama Birjinarena izanen da, ez? Beregan batzen dira ideal honen bi oinarriak, kastitatea eta amatasuna. Eta garaiko emakumeek jasotzen dute ideal hau, eta beraien ohorea defendatu behar dutenean auzitegien aurrean, errepikatuko dute jasotakoa eta ikasitakoa. Adibidez, Maria de Ilintxeta Leitzan, esan zen bera gizonezkondu batekin ibiltzen zela, eta berak defendatu zuen bere burua, errepikatuz ideal hori, ez? Que es mujer honrada y principal, de buenas partes, bien nacida, quieta y pacífica, apartada de ruidos y pesadumbres, buena cristiana, temerosa de Dios nuestro Señor y de su conciencia, sin que de ella se haya oído ni entendido jamás, casada ni viuda, otra cosa. Isiltasuna ere zen asko baloratzen zen kontu bat, emakumeak izan behar ginen apalak, etxetik gehiegi esatera, igandero mezara joan, etxetik kanpo iztunegiak ez izatea, hori oso zigortu zen, adibidez, horrelako kontuak asko errepikatzen ziren, ez? Eta garai honetan, liburu gainera, 14. mendetik datorren inprentaren ere iraultza horrekin, zabalduko dira horrelako liburuak, ideal hauek jasotzen dituzten liburuak, non tituloak dira La buena esposa, La perfecta casada, La perfecta doncella, La perfecta viuda, horrelako liburuak, ez? Hau da ideala, hau da ezitzen zaigun ideal horretan, baina zer gertatzen da gero errealitatean, ez? Zer esan dizuet, alde batetik interesatzen zaidala zein zen eta nola patriarkatuak nola burutu duen bere diskurtsoa, baina bestetik guk nola jaso dugun eta zer gertatu den diskurtsoa eta errealitatearen aurrean, ez? Niri erresistentzia historiak asko interesatzen zaizkit, ez? Eta egia esan da, 16. mendeko nafar emakumeen kasua aztertuta, 17. ere, nik tesia egin nuenean, 4 urte eman nituen Nafarroko Artxibo Orokorrean, zehazki alargunen kasua ikertzen, ze tesia alargunei buruz egin nuen. Eta hor, ikusi nuena zen, irudi hori, apaltasunaren irudi hori, emakume isilak, etxean gelditu baziren irudi hori, ez zela inbeste errepikatzen, ez? Eta milaka auzi aurkitu nituen, non emakumeak aurkitzen dituen borrokan, beraien eskubide, ondare eskubideen gatik, beraien eremu publiko gutxi hoien gatik ere borrokan, ez? Adibidez, eremu profesionalean, beraien ohore eta izen onaren gatik borrokan eta bar. Datu bezala, Nafarroko Artxibo Orokorrean, 16. eta 17. menderako baditugu 150.000 prozesu juridiko. Hoien artean, 18.000 prozesuetan alargunak dira protagonistak.
Hau da, 12% kasuetan. Eta hau Europa mailan errepikatzen den zerbait da, ez? Orduan, bueno, pues diskurtsoa bazen, ze orain momentu honetan patriarkatua eta estatu moderno sorre honetan badago atake bat, baina badago ere defentsa bat, ez? Horren eraso horren aurrean. Zer gertatzen da? Zergatik nafar emakume hauen izaera gogor eta autonomo hau, ez? Hemen duzute, irudi honetan agertzen diren emakumeak dira Nafarroko emakumeak hizketan, bi alargunak eta bestea ezkondua. Esan bezala, eskontzen zirenean, estaltzen zuten burua, eta Espainiako bisitadoreak etortzen zirenean, ez zuten batere gustoko hemengo estetikaz esaten zuten arrotasuna erakusten zutela hemengo emakumeek horrelako tokatuekin, ez? Geroz eta gainera konplexuagoak eta altuagoak eta bar. Eta besteak alargunak dira. Eta ikusten duzuten bezala, mojen antzera daude jantzitak, ze mojek hartzen dute alargunen janzkera. Daudelako lutoan Kristoren heriotzaren gatik. Bueno, datu bezala, hau da arrazoia. Orduan, zergatik aurkitzen ditugu horrelako emakumeak borrokan eta ez dutenak horren erraz onartzen ideal hori, ez? Bueno, hainbat arrazoi daude horretarako. Lehenengo eta argia gerla ostea. Guda garaian gaude eta horrek alargun pilo bat uzten ditu gure lurraldeetan. Azkenean, alarguntasuna, nik esatu beti, txanpon baten bi aurpegiak direla. Ze alde batetik, emakume askok pairatzen zuten egoera, gaur egun ere gertatzen den bezala, egoera ekonomikoa latzagoa zen beraientzat, sostengu nagusia galtzen zutelako, eta bakarri gelditzen zirelako, orduan oso garai gogorra zen, baina bestetik ere, lehen aldiz beraien bizitza, autonomoak ziren, askeak ziren, erabaki propioak hartzeko, ez? Bakardade hori, bai gizonak borrokan zeuden bitartean, guda egiten zeuden bitartean, edo besan da, gizonak guda egiten zeuden bitartean kanpoan, emakumeak borrokan zeuden beraien etxeetan, beraien ondareak kudeatzeko, seme-alabak aurrera ateratzeko, eta bar, orduan, gogorra izan arren, horrek ere egia da, nolabaiteko autonomia eman ziela eta indarra eman ziela, ze beraie bakarrik hartu behar izan zituzten erabakiak. Eta gainera, hemen baditugu ezaugarri berezi batzuk, ez? Eta ezaugarri horiek zerikusia daukate emakumeek zeukaten ondarea kudeatzeko gaitasunarekin. Bi figura juridikoren bidez. Nafarroan alde batetik badugu usufruktua, usufrukto de fidelidad o de viudedad, deitzen dena, oraindik jarraitzen duela. Eta usufruktua zertzen? Bueno, emakumea alargun gelditzen zenean, zuela eskubidea bere senarraren ondareak kudeatzeko alargun jarraitzen zuen bitartean. Hau da, bigarren aldiz ezkontzea erabakitzen baldin bazuen, orduan uko egin behar zion usufruktuari. Baina alargun mantentzen baldin bazen, eta alargun izatea ezen bakarrik berriro ez ezkontzea, baizik eta alargun ona izatea, hau da, hori, emakumearen ideal horrekin betetzea, gero horrek ondorioak ekarriko ditu ikusiko duzuten bezala, alargun mantentzen zen bitartean, berak jabetza hori zuen, ondare horien kudeaketa. Berak hartzen zituen etxean erabakiak. Bera bihurtzen zen, testamentuetan horrela agertzen da, señora y mayora del hogar. Orduan, berak erabakitzen zuen norekin ezkondu, seme alabak, lurrak saldu, ez saldu, nola kudeatu guzti hori. Horrek nolabaiteko boterea ematen zion amari. Baina jabetza hau esan bezala behin-behinekoa zen. Bera hiltzen zenean, benetazko senarraren ondorengoak jasoko zituzten ondare horiek. Zer gertatzen da? Horrek sortu zituela barne arazo familiarrasko. Ze benetazko jabetza horren edo ondare horien benetazko jabeak ikusten zuten alarguna arazo bat bezala, oztopo bat bezala. Orduan istilu asko sortzen ziren etxe barruan alargunarekin, alargunaren kontra. Berez, instituzio hau edo figura juridiko hau,
ez da egiten, edo Nafarroan ez da sortzen, ze hau oso atzetik datorren figura bat da, bai, gure fuero orokorretik dator, baina atzetik ere, hau da, erdi aroko garaietako ohitura bat da, eta ez da egiten emakumei boterea emateko, baizik eta familiaren batasuna mantentzeko. Dakizuten bezala, gure sistema tronkala da, eta garrantzia duena ez da individua, baizik eta etxea, bai, baserriak du garrantzia. Orduan, honekin zer nahi zuten? Hori, alarguna etxean mantentzea, bere ordainsaria edo dotea bigarren eskontza batetara ez eramatea, bere ondareak baserri horretatik esateratzea, baizik eta gelditzea baserri horretan, bere seme alabak zaintzen eta baserria indartzen, ez? Hori zen usufruktuaren helburua, batasun familiar horren alde egitea. Baina egia da ere, esan bezala, boterea eman ziela alargunei kasu askotan, ze erabakitzeko gaitasuna eman zien usufruktuak. Bestetik, badaukagu beste figura juridiko bat, eskonsaria edo dotea, badakizute, emakume bat eskontzen zenean, eskontza horretara, dirua edo lurrak edo etxe bat eramaten zituela dote moduan, bai? Garrantzitsua zen emakumearentzat, bere zahartzarako, edo bigarren eskontza batetarako, gaztea baldin bazen adibidez, erabaki zezaken bigarren eskontza batetara eraman, ez? Uko egin usufruktuari, eta orduan dotea berreskuratu eta eraman bigarren eskontza horretara. Eta usufruktuarekin gertatzen zen ez bezala, dotearen kasua behin betiko jabetza emakumearena zen. Eta gainera, emakumea jabeak izateaz gain, dotea existitzen dela Europako beste lurraldeetan, hemen emakumeek zeukaten gaitasuna dote hori kudeatzeko Europako beste lurraldeetan baino altuagoa zen. Adibidez, emakume bat alargun gelditzen zela eta erabakitzen zuela berriro ere eskontzea. Bueno, alargun gelditzen zenean eta berriro eskontzea erabakitzen zuenean, Italian, adibidez, emakumeak eman behar zion dotearen parte bat senarraren familiari. Naiz eta bere dirua izan, baina senarraren familiari eman behar zion. Edo adibidez, Frantzian dekretu bat atera zuten, non esaten zen, emakume bat berriro eskontzen baldin bazen, bigarren eskontza horretan seme alabak baldin bazituen, dotea babestu behar zela eta eman behar ziola parte bat lehenengo eskontzako seme alabei. Hemen Nafarroan ez, Nafarroan esaten zena zen, dotea zela, jabetza guztia zela emakumearena, eta berak egin zezakela guztiz nahi zuena dote horrekin. Eta gainera, ezkonduta zegoen bitartean, senarrak dote horren kudeaketa txar bat egiten balin bazuen, hau da, diru hori edo ondasun horiek galtzen balin bazituen, alargun gelditzen zenean, senarraren familiak itzuli barziola, zizkiola ondare edo diru hori. Orduan, dotea oso babestuta zegoen. Orduan, horrek ere, emakume hori eman zigun autonomia bat, ematen ziren autonomia bat, ze azkenean ondasunak izatea eta ondasunak kudeatzeko gaitasuna izateak autonomi handiagoa ematen dizu. Zein izan zen estatuaren erantzuna? Hau da, ideal bat daukagu, baina bestetik badaukagu errealitate bat, ohitura batzuk, egiteko modu batzuk, zer egin idealarekin apurtzen duten emakume hauekin. Bazterketa eta zigorra gehien bat, eta hainbat bideren bidez, edo jomuga ezberdinak, jopuntu ezberdinak izan zituen estatuak. Lehenengo jo zuen ezbaimendutako jokabide sexualen kontra. Esan bezala, kastitate baldin bazen ideal horren oinarria, kastitate horrekin apurtzen zuten guztiak zigortuak izan ziren. Joan Kellyk deitzen dio honi kastitatearen errenazimendua. Berriro ere hemen, historiografia androzentriko horren ondorio bat, ez? Aro modernoan pentsatzen dugunean, hau da, 16. mendean pentsatzen dugu, eta deitua izan da, eta horrela ditzen zaio oraindik, errenazimendua. Baina emakume hontzat ezen errenazimendurik izan, guretzat kristonatzera pausua izan zen, ez? Horregatik Joan Kellyk ditzen dio kastitatearen errenazimendua, ez? Adibide bat ekarri dizuet, ikusteko zein zen jokabide sexuala horren kontra edo horrekin apurtzen zuten emakumeekin zer gertatzen zen, eta batez ere zein zen herriaren, komunitatearen erantzuna horren aurrean.
Hau izan zen Kiteria, Lizarrako alargun bat, maitemindu egin zena Domingo de Errekainekin. Baina Domingo ezkonduta zegoen. Gainera, Lizarrako herri guztiak ezagutzen zuen haien arteko harremana, ze ikusten zuten gauetan, nola Domingo teilatuetatik ibiltzen zen, Kiteriaren etxeraino eta sartzen zen. Bueno, saiatu ziren bion artean Domingoren emaztea erailtzen. Domingo joan zen Logroñoraino, pozoi baten bila, Polvos de Soliman, eta saiatu ziren emaztea erailtzen, baina ez zuten lortu. Kontua da, jendearen erreakzioa izan zela esatea Kiteria zela errudun bakarra. Zergatik esaten zutelako, que Kiteria es una hechicera y que tiene embelesado al dicho Domingo de Recain y le ha dado a comer sesos de asno y de la sangre de su persona que se sacó del dedo del corazón para que el dicho Domingo la quisiese más. Hau da, Kiteria sorgin bat zela, bere sexualitatea eta beste modu batzuk erabili izan zituela, kontrolatzeko Domingo, eta Domingo gisajoa, biktima bat baino ez zela, eta errudun bakarra Kiteria zela, ez? Sanson eta Dalilaren irudia ekartzen dizuet hemen, eta zein zen estatuaren erantzuna horrelako jarreren aurrean, bai prostituzioaren aurrean, adulterioa horrelako jarreren aurrean. Hau, Catalina Gonzálezen kontrako sententzia bat da, baina pentsa Kiteriaren kontra, osea, Catalina jartzen duen lekuan, Kiteria jartzen duela. Gainera, hemen daukazuten irudi hau, grabatu hau, da Lizarrako emakume bat, Mujer de Estella azotada, du tituloa, 16. mendeko grabatu bat da. Osea, que Kiteria zela pentsatu dezakegu. Eta esaten dute, que fallamos, atentos los autos y méritos del proceso y lo que de él resulta, que debemos de condenar y condenamos a la dicha Catalina González a que sea sacada de la prisión en que está, sea traída y llevada por las calles acostumbradas de esta ciudad con son de trompetas y voz de pregonero, que publique sus delitos a caballo en una bestia de basto, desnuda de la cintura arriba y puesta una coroza, un capirote, en su cabeza y le sean dados 100 azotes. Y más le condenamos en 6 años de destierro de este reino y los haga cumplir dentro de 6 días de la pronunciación de esta sentencia y no lo cobrará antes o pena de doblado destierro. Aurkitu izan ditut horrelako sententziak ere, non esaten den, hau da, epaitua den emakumea adibidez Iruñan, baina esaten dute, zigorra inposatuko zaio bere herrian. Horrela, paseatuko dute bere herriko kaleetatik eta ezagutzen dituzten pertsonek ikusiko dute, eta batez ere emakumeek, beste emakumeek ikusiko dute zer gertatzen zaien emakume gaiztoei. Hau da, zigor publikoa, someter a la vergüenza pública esaten zen, ez? Eta zigorra izan behar du publikoa, beste emakume guztiek ikusteko zer gertatzen den ideal horrekin apurtzen duten emakumeekin. Eta oso garrantzitsua da ere gainera destierroaren zigor hori, ez? Hau da, emakumea kanporatua izatea. Kanporatzen zuten beste erresumatik, eta emakume hori iritsiko zen ondoko erresumara, eta inork ez zion emanen ez lanik, ez etxerik, eta gehienak hiltzen ziren edo gozez, edo prostituzioan amaitzen zuten, ez? Orduan, bueno, hori zen egiten zutena jokabide sexualen kasuan. Beste gauza bat gertatzen da ere 16. mende honetan, eta izanen da emakumeak kanporatuak izan ginela eremu publikoetatik. Esan bezala, krisi demografiko honen aurrean, gure eginkizun nagusia amatasuna izan behar balin badu, ezin gara egon etxetik kanpo lan egiten. Asko jota etxe barruan lan egiten, josten eta horrelako industrietan, baina etxetik kanpo ez. Orduan, 16. mende honetan eta 17. mendean, tradizioz emakumeen esku egondako ofizio hoien kontrako eraso bat ematen da. Jakin badakigu, nahiz eta oso ideia hola beltza dugun herriaroari buruz, badakigu adibidez herriaroan bazeudela emakume zapatariak, igeltxeroak eta bar. Baina 16. mendean gremioek legislatuko dute emakumeen kontra. Esanez, ezin zirela agremiatuak izan, ezin zutela titulu hori jaso, eta ezin zirela ofizialak izan, eta ezin zituztela horrelako lan publikoak egin. Sendatzaile eta amaginen kasua larriena da, ez? Ze hor, 16. mendean sortzen da ere unibertsitatea.
Eta hezkuntza mundu honetan sarrera duten bakarrak gizonezkoak izanen dira. Orduan, gizonezko tituladunak iritsiko dira herrietara eta topo eginen dute sendagile eta amagin hauekin eta esanen dute hauek direla kompetentzia desleal, ez? Gutxiago kobratzen dutelako eta ez dutelako titulorik. Karo, beraiek jasotako jakinduri hori gutxietxiz, ez? Jakinduri hori oinarrituta, ahoz-ahozko transmisio batetan, ze askotan herriko amagina edo sendatzailea zen, herriko amagina edo sendatzailearen alaba, iloba, eta bar, ez? Eta bazuten bere inguruaren ezagutza bat, landaren ezagutza bat, baina beraien gorputzen ezagutza bat ere. Adibidez irudi honetan, Ama Birjinaren jaiotza honetan, Zurbaranen kuadroan, ikusten dugu nola figura guztiak femeninoak diren, emakumeak dira denak. Hor erditze prozesu horretan laguntzen ari dutenak. Horrela egin izan zelako milaka urtez. Baina, 16. eta 17. mende honetan, unibertsitateen sorrera honekin, medikuntzaren instituzionalizazio horrekin, gizonezkoen sarrera ematen da, eta hemen adibide bat, 17. mende amaieran nola mediku bat, gizonezko bat laguntzen ari dio emakumeari erditzen, baina maindire bat jarri behar duen, lepoan lotuta eta emakumearen sabela estaliz, oso inpudikoa dela, ez delako morala, gizon batek emakumeen parte pribatuak ikustea, ez? Hau da, medikuntzaren tratatu batetan agertzen den grabatu bat. Orduan, tradizioz emakumeen lanak izandako hoietan, ematen da gizonen esku hartze bat, eta askotan, badakigu ere gainera mende honetan sorgin eiza ematen dela, askotan emakume horiek, hori beste, 2019an eman nuen hitzaldi horretan hori azaldu nuen, ez? Nola alargunak ziren, sendatzaileak, amaginak kasu askotan, eta ez dela kasualitate orduan sorgin eiza mende honetan ematea, ez? Gainera ere, ezin ahaztu, sendatzaile eta amagin hauek laguntzen zituztela emakumeak erditzen, baina ez bakarrik erditzen, haurdunez gelditzen eta abortatzen. Eta garaio horretan, krisi demografiko horretan, non kapitalismoak eta estatutu modernoak eskulana behar duen, jaiotza tasa igo behar diren eta gure helburua amatasuna izan behar duen, bekatu handiena emakume batentzat zen, haurdunez gelditzea edo abortatzea. Orduan horregatik emagin eta sendatzaile hauen kontra egin zuten, ez? Sorgin eiza honen garaian. Gremioen kasua kontatu dizuedana, ez? Hori izan zen, eremu publikoetatik kanporatuak izan ginen gremioen legeen bidez, ez? Debekatu egin zigutelako gremiodun izatea eta, ofizio horietan lan egitea. Salbuespen bakarra berriro ere alargunak izan ziren, polita da ere nola borrokan ibili ziren alargunak gremioen kontra, ze eskubidea zuten urte betez, luto urte horretan, denda irekita edukitzen zuten ekoizpen hori saldu ahal izateko, baina gero gremioek behartzen zituzten alargunak dendak ixtera. Eta alargunek borrokatu zuten asko, bimendez, gremioen kontra, ez? Orduan mende honetan ematen den kontua da. Eta bestea, hirugarrena litzateke, estatuak nola ondare kudeaketaren eskubidearen kontrako erasoak egon ziren. Eta nola egin zuten? Eskubide horiek, esan bezala, jokabide sexualaren arabera balduintzatutak egotea. Hau da esan dizuedana, alarguna ezen bakarri ez zela berriro eskondu behar usufruktua mantentzeko, baizik eta alargun ona izan behar zuela. Eta alargun ona izateak esan nahi zuen, harreman sexualik ez edukitzea, etxean gelditzea otoi egiten, mezara joaten igandero, sorgina ez izatea, askotan sorginkeriaren salaketen atzean, askotan daude seme alabak, amaren kontra usufruktu horrengatik borrokan, ez? Orduan hori ere gertatzen da orain. Eta, esan dizuet, nahiz eta nire ikerketa garaia batez ere aro modernoa den, interesatzen zitzaidan eta hori ekarri nahi izan dizuet gaur ere, ikustea nola historia errepikatzen den. Hau da, nola gizarte patriarkal honetan eta sistema patriarkal honetan badaude momentu batzuk historian nola sistema hori indartzen den. Eta ulertzeko
orain ere gertatzen ari zaigulako, gure historia, emakumeon historia ez dela lineala. Hau da, ez garela gaur egunera arte iritsi egoera okerrago batetik, hoberago batetara modu lineal batetan, eta joan garela poliki-poliki eskubideak irabazten. Hori ez da horrela. Egon dira momentuan historian non atzera pausuak bizi izan ditugun, patriarkatuaren erantzun batengatik. Eta hori, 16. mendean gertatu zen bezala Erdi Aroarekiko, edo atzerago joanez neolitikoan, paleolitikoarekiko, estatuan gertatu egin zen, errepublikaren garaian, gero frankismoa iritsi zenean, ez? Badakizute, eta gaur ari garela hori zera ospatzen, Bigarren Errepublikaren urtemuga, hainbat lorpen, emakumeentzat, hainbat lorpen ekarri zituen Bigarren Errepublikak, bozka eskubidea, esate baterako, baina badakigu ere hezkuntzan ere ahalegin handiak egin zirela, maistren bidez, eta non adibidez legez, esaten zen, mutil eta neska klasean elkarrekin egon behar zirela, maistra pilo bat bidali ziren herrietara, ez? Neskatilek erreferentziak izateko. Ze azkenean, herri batetan zegoen erreferentzia bakarrak ziren apesa, guardia zibila eta alkatea. Eta neskek ez zeukaten erreferentziarik, ez? Orduan, kasu honetan maistren kasua, ez? Unibertsitatean ere sarbidea eman zitzaien emakumei garai honetan, esan bezala maistren papera berriro ere politikan, gustatuko litzaidake aipatzea Federica Monseni, FAI eta CNT-ko erakundeetako buruzagia, eta Espainiako historian egon den lehenengo ministra emakumea. Osasun ministroa izan zen, 36 eta 37 urte bitarteetan, adibidez berak bultzatu zuen lehenengo abortuaren lege proiektua, umeentzako etxeak, amendako jantokiak, hainbat eta hainbat gauzak bultzatu zituen. Dolores Ibarruri ere komunisten aldetik, hor ere egon zen parlamentuan, eta sortu zuen Mujeres Antifascistas taldea. Eta lan munduan ere, hainbat lege ere egin ziren, ze errepublika garaia aurretik emakumeek debekatutak zituzten zuten hainbat lan egitea, eta errepublikak horrekin bukatu zuen. Uste dut, ejertzituan baino ez zutela, hori ez zela iritsi emakumeak ere iristera, baina lan guztian lege bat egon zen emakumeak egoteko ere. Zer gertatzen da guda garaia iristen denean, altxamendu militarraren momentuan? Badakigu, hasierako urteetan, 36, 37 urteetan, deialdia egiten zaiela Errepublikaren aldean emakumei armak hartzeko eta lehen lerroan borroka egoteko. Anarkisten kasuan milizianen papera oso ezaguna da, hor egon ziren lehen lerroan borrokan. Baina, eta ikusteko nola ere diskurtso matxistak transversalak diren, ez dira bakarrik eskubikoak, ezkerrean ere badaude horrelako diskurtsoak, berehala, 36 eta 37 urteetan, esaten bazaigu emakume hori lehen lerroan egoteko gizonekin batera borrokan, berehala diskurtsoa hasten da aldatzen, eta emakumeen papera ere gudan aldatuz doa. Kartel honetan ikusten dugun bezala, ez? Ja ez gara agertzen milizianak bezala, hau da gudari bezala, baizik eta laguntzaile bezala, ez? Ayuda a la patria, hau da komunisten kartel bat, ez? Hau da emakumearen figura apoio moduan, laguntzaile moduan. Edo beste honetan, ofensiba para Euskadi honetan, emakumea ez da gudaria, da abisua ematen duena, ez? Papera aldatzen doa. Hasiko da, olako propaganda bat egiten, egia da nazionalen aldetik pizten dutela diskurtso hau, baina ezkerrekoek ere hartuko dute, esanez, milizianak ez direla gudaria, baizik eta prostitutak, eta transmisio sexualaren gatik gaixotasunak zabaltzearen errudunak milizianak direla. Eta orduan, adibidez kartel honetan agertzen den bezala, hor gaixotasuna edo heriotzaren irudia emakume baten irudia da, ez?
errudunak berriro ere gu gara, emakumea gara. Orduan berehala diskurtsoa aldatuko da errepublikoanoen bandoan, eta deia eginen zaie emakumeei atzera pausu bat emateko, eta esanen zaigu gure papera izan behar duela berriro ere zaintza, ez? Lehen lerroan egon beharrean, bigarren lerro batetan, bazkaria prestatzen, garbitzen, erizain lanak egiten, eta bar, eta bar. Baita ere, berdina gertatuko da lan munduan, ez? Hemen daukagu CNT-ek faik fabrika bat kolektibizatu zuenean, irudi bat, 36. urtean, eta egia da, gudaren hasieran, deialdia egin zitzaiela emakumei esanez, gizonen eskulana falta zenez fabriketan, beharrezkoa zela beraien presentzia fabriketan, eta deialdia egin zitzaien lanpostu horiek beraiek eskuratzeko. Baina berehala kezka piztu zen bando errepublikoanoan, gizonen artean, zer gertatuko da nire lanpostuarekin, ez? Emakumek lapurtzen ari dizkigute gure lanpostuak, ez? Eta zer gertatuko da gurekin. Eta badago pasionariaren, Dolores Ibarruriren diskurtso bat, esaten nizuen azkenean, pentsamendu konservadoreak edo matxista ezker eta eskuian aurkitzen ditugu, adibidez Dolores Ibarrurik esan zien diskurtso batetan, lasai egoteko, seguda bukatzen denean, emakumeok jakinen dugu zein den gure papera eta zein den gure lekua, eta etxera itzuliko gara zuek zaintzera. Esaten zien gizonezkoak lasaitzeko. Berriro ere aldarrikatzea, atxikimendu berezia dauka CNT-ko Mujeres Libresekin egin zuten papera 20. hamarkadatik emakumearen askatasunaren alde, bai askatasun sexuala, bai lan askatasunaren alde, eta bar, eta bar. Beraiek beste motatako diskurtso bat izan zutelako. Guda bukatzean, guda ostean zer gertatuko da, eta hor esaten dizuena, historia errepikatzen da, hau da, aurrera pausu baten aurrean, nola berriro ere atzera pausu bat datorkigun, ez? Sortuko da prozesu bat, gu reeducación de rojas, esan zitzaiona. Beraientzat, bigarren errepublika atzera pausu bat izan zen, gizartea hankasgorak jarri zen, eta berreskuratu behar genuen zein zen gure lekua. Oso ohikoak izan ziren horrelako zigorrak, zigor publikoak, kiteriarekin gertatu zen bezala, horrelako gertakari pilo bat gertatu ziren, non emakumeei hilea mozten zitzaien, bere feminitatearen isla hori kentzen zitzaien, emakumeak bortxatuak izaten ziren, eta kaletatik paseatutak esanez, gorriak zirela, putak zirela, gainera ematen zitzaien aceite de ricino eta kaka egiten zuten gainera, humilatzeko, ez? Orduan humilazio bikoitza, ez, jasaten zuten. Pilar Primo de Rivera, Riverak sortuko du Sección Femenina de Falange Española, eta bere helburua izanen da emakumeak berriro adoktrinatzea. Eta horretarako esanen du, berak berreskuratu nahi duela Ama Birjinaren eredua. Hori izan behar duela gure eredua eta gu jarraitu behar dugun ideala. Eta berak esaten du, que gracias a Falange las mujeres van a ser más limpias, los niños más sanos, los pueblos más alegres y las casas más claras. Todos los días deberíamos de dar gracias a Dios por habernos privado a la mayoría de las mujeres del don de la palabra, porque si lo tuviéramos, quién sabe si caeríamos en la vanidad de exhibirlo en las plazas. Las mujeres nunca descubren nada. Les falta el talento creador reservado por Dios para las inteligencias varoniles. La vida de toda mujer, a pesar de cuanto ella quiera simular o disimular, no es más que un eterno deseo de encontrar a quien someterse. Idatziko dute eta depende, adinaren arabera, hitzaldi batzuetan topo egin dut, batzuekin esaten diatena ezagutu dutela liburu hau eskolan, el manual de la buena esposa, 1953 urtean argitaratuta, eta hor jasotzen ziren emakume on baten ezaugarriak eta jasotzen ziren horrelako aholkuak egunerokotasunean praktikatzeko eta emakume on bat izateko, ez? Irudiak daude internetetik hartutak, baina, liburuaren edukia hau zen, eta esaten zen, hainbat aholku ematen ziren. Adibidez,
ten lista la cena, planea con tiempo una deliciosa cena para su llegada. Hau da nire favoritoa, eta praktikatzen dut egunero. Luz hermosa, descansa 5 minutos antes de su llegada para que te encuentre fresca y reluciente. Sé dulce e interesante, una de tus obligaciones es distraerlo. Arregla tu casa, debe lucir impecable, hazlo sentir en el paraíso. Después de todo, cuidar de su comodidad te brindará una enorme satisfacción personal. Hau da, emakumearen izatea eta bai, izatea bera da gizonaren izatearen bidez, ez berak ez dauka desio propiorik. Prepara a los niños, que son sus pequeños tesoros, minimiza el ruido, piensa en todo el ruido que él ha tenido que soportar durante el día, procura verte feliz, ponte en sus zapatos, no te quejes si llega tarde, si va a divertirse sin ti o si no llega en toda la noche. Trata de entender su mundo de compromisos. Y no te quejes, no los satures con problemas insignificantes, porque cualquier problema tuyo es un pequeño detalle comparado con lo que él tuvo que pasar. Bai, berriro ere, diskurtso hau, nun emakume hori azten zaigu eta 40 urtez eta gehiagoz, adoktrinatu zaigun, ezitu zaigu, esanez, gure lekua etxean egon behar duela, eremu pribatuan, zaintzan, horren bidez gure zoriontasuna aurkituko dugula, eta horrek batez ere bake soziala ekarriko duela, ez? Gizarte ordena mantenduko duelako. Hau zen gaurkorako ekarri dizuedana, hori, eta helburua batez ere zen hori adieraztea, nola dugun gizarte sistema ez den propioa, esan nahi dut, ez dela zerbait gurea inherentea eta beste modu batetan antolatu ezin gaitezkela, egon izan direla beste sistema batzuk, beste gizarte antolakuntza batzuk, orain arte lortu egin ditugun lorpenak, emakumeok egin ditugun lorpenak, ez direla esan bezala modu lineal batetan lortu, atzera pausuak egon direla eta egon daitezkeela, eta orain ikusten den moduan argita garbi, 2018ko olatu feministaren ondoren, kontraeraso oso bortitz bat etorri da, agerikoa da zenolako diskurtsoak berriro ere ematen ari diren, koronavirusaren krisiarekin ere esan zitzaigula, uniko goratzen dut, konfinamenduaren hasieran, gizonezkoak eta emakumezkoak aldi berean etxean egonda, lanak gehiago banatuko dira, eta bar, eta datuek esaten digute, etxean egondako ama eta telelanean ibili direnak, izan direla, estresatuenak ibili direnak, arrakala handitu egin dela gizon eta emakumeen artean, koronavirusaren, itxialdiaren ondoren emakumeak izan direlako lanari uko egin diotenak gehien bat zaintza lanetan egoteko, murrizketak egin izan behar dituztelako, eta bar. Orduan, hori, orain arte ditugun eskubideak ez daudela ziurtatutak, eta borrokatu behar ditugula etengabe, ez? Hori, litzateke niretzat historiak ematen digun eredua eta kontutan hartzekoa dela. Orduan, besterik gabe eskerrik asko, eta galderari balego, aurrera. Zizaituztetola itzik gabe. Imaginatu gauza asko ezagunak eginen zaizkizuela. Ez dute ez berririk kontatu. Bestela hori eskerrik asko berriro ere, eta gehiago sakontu nahi gauzute, hor duzute liburua. Venga, mila esker.
Kaixo.